Jose Mari Irazusta, eskerrik asko gurera etortzeagatik, txoko honetan Kafe Garaia izeneko atala grabatzen ari gara, Noguaren 25. urteurrenean, eta gonbidatu guztiei lehenik eta behin galdera berbera egiten digu denei, ez? Nun zeunden zu duela 25 urte? Espaldiko kontua dira, baina ni ordurako bai argian nebilen, argian beti anikan hortan jardun izan nahi, kudeak eta lanak egiten, argian nengoen. Baina egia da baita ere nik, ogibide edo soldaptapeko laneetan hasitako garaia egitetik beti, kombinatu izan dudala nire ogibidea dena, baina aldi berean beste eragiletako militantzia horrelako zerbait. Eta orduako nik hamarkada bat eginen nuen udaletxe baita ere, hori 93an utzi nuen, eta segidan sartu nintzen Aitzaga, elkartea eta taberna eta lokal soziala eta guzti horretan zeregin desberdina buru-belarri sartu nintzen hor, eta hor beste urte bete martxan jarri bitartean, 94an iriki behizan, eta sortu genuen segida hartan baita ere Aitzaga kultur taldea, ez? Eta hor sortu genuen, irukote besterik ez ginen, baina gura sortu eta anebilen baita ere, orain klasiko badan artisauen azoka hori, orduan sortutako zerbait da, eta beste ekitaldi batzu gara, baina hori mantendu da, horrek jarraitzen du, orduan aspaldiko kontua dira, baina horrelako gauzetan nebilen. Ondo. Bueno, erretreta edo jubilazioa hartu horretik, azken urteak iametzan egin dituzu lanean, teknologia eta komunikazioa uztartzen dituen enpresan, aurretik aipatu duzun bezala urteak eta urteak egintzen dituen argia astekarian, gerente gisa edo kudeak eta arloan, ez? Hau da, zure ogibide hori izan da, pixkat komunikazioa eta teknologiari lotutako enpresetan edo jardueretan aritu zara soldatapeko lanetan, ez? Orduan, komunikabideen arloa gutxi asko jarraitu duzu, azkeneko hamarkadetan horren lekuko zuzena izan zea, ez? Eta azken hamarkadetan maiz entzun dugu papera hiltzorian zela, baina oraindik eusten dio paperak, ez? Egia da eraberean pantalla gero eta toki gehiago hartu duela eta edo ia denok gaude telefonoari pegatuta edo ez dakite, zentzu horretan zuk zer nolako itorkizuna ikusten dizu paperezko edabidei oroar eta hau sarritan ateratzen den galdera da, ez? Esan nahi dut, paperarena ikusten oroar beti zerbait berria merkaturatzen edatzen den neurrian eta komunikabideetan badirudi aurreko guztia kolokan jartzen dela, baina, hor, lehen ere beste gauzetan ala gertatu izan da, eta nik paperarekin bizi izan dudana da, baldin eta zure merkatua edo zure irakurlegoaren intereseko gauzak eta edukiak lantzeko eta hori profesionalki ondo egiten bali baduzu, nik uste paperarenak badu bidea eta argia badala horren froga bat, ez? Orduan nik horrela ikusten dut etorkizunei begira paperaren kontua. Oain, egia da baita ere, teknologia berriak beti egokitu behar dezu, zerbait berria da, egokitu behar dezu, eta egokitzapen horretan, gauza batzuk badira interesanteak, besteak ez hainbeste, eta hor neurria izaten da gakoa, ez? Eta nik horrela ikusten dut. Nik argiaren kasuan gainera, esan nuke, ziklo berria dago torren bakoitzean, argiaren historian hori konstante bada, ez? Badirudi, argia auzitan jartzen zela, ez? Hori nire aurrekoek kontatzen zidaten, eta haiek Francisco Tarrai hartu ziren beren lekukoa, eta frankismoaren amaieran, orduan ere auzitan jarri zen, eta baziudin orduan prentsa elebidunak beharrezkoa zela, eta orduan sortu ziren beste aldizkari asko, Berriak, Garaia, Punto Euskal Herria, eta argiak hor jarraitzen du, haiek berriz
desagertu dira, ez? Eta orduan, egunkaria sortzerakoen berdin, ez? Argiak sekulako ahalegin egin zuen hor, bere, zango nuke giza baliabidea jarri zituen, baita Garai hori zuk ere zuzenean ezagutu zen? Bueno, ez ni 81an sartu nintzen, orduan aurretikako lana izan zen hori, baina gertutik hortxe sartze bidean egoen, eta orduan, giza baliabideak hango batzuk badakit bere ondasunak ere hipoteka moduan jarri behar izan zituzela, hala ere egunkari aurrera atera zen, eta horretatik, lehia horretatik ere, argian ikuste sendotu egintzela, ez? Eta digitalizazioa etorri denean, berdin, hau da, zeitun sortu da eztabaida badirudi, lehenoko hori, kolokan dagoela, eta orduan ere, hainbat komunikabidek, ukatu, bintzat, hauzitan jarri zuten edukiak doan eta sarean sartu bertzen, argiak garbi izan zuen hori. Berehala egin zuen jauzi, sarera, eta bere edukiak irekia jarri zituen, ez? Orduan, momentu honetan gainera, nik uste emandako pausoien ondorioz, bai paperean da sarean ere sendo ikusten dudala, eta asmatu zuela, esango nuke, ez? Egia da, argiak ere badula elementu bat, taldearen balorea beti sendotu izan du, hori izan da konstante bat, ez? Eta bertan lanean ari direnen esku eta jabetzan egon izan da beti argia proiektuaren enpresa edo hori sostengatzen duen enpresa, ez? Eta aldi berean baita ere antolatu izan da, babesa behar izatezko eta larrialdietan babesa behar asko izaten da Euskal Hedabideetan, beste enpresa batzuk baditu, eta orduan egitura hori egin zuen, eta horrek bere buru jabetasunean indar ematen dio, eta orduan egoera berrietara egokitzeko nik ustez elementu importante badala hori. Bueno, badirudi egun batetik bestera eman dela, baina hori prozesuak izaten dira, eta alegia paradigma aldaketa hori, digitala, teknologikoa gailendu dela, baina hori gutxinaka eman den zerbait izan da, konstante bat, baina etengabea, eta ez dago atzera bueltarik, ez? Orain, edonor izan daiteke igorle, orain edonor izan daiteke informazio iturri, baina era berean denan azpilatua etorri jaso dezakegu, arrisku hori dago, ezakigu oso ondo askotan fake news edo benetazko informazioa zer dan eta zer dan asmatutakoa edo zuzena ez dena. Pentsatzen hor, inoiz baino gehiago funtsezkoa izango dela kazetari profesionalen beharra, ez? Bai, hau da, nik uste, lehen eta orain beti kazetari profesionalak edabideetan ondo estimatua dira. Esan nahi dute, landutako informazioa behar da eta horrek bermatzen du edozein edabide izanik ere eta sareetan gertatzen dena da hori asko dauka entretenimentutik, txutxutik izugarri, esango genuke, eta gainera, esango genuke, aurrez aurreko eta beharrezkoa diren harremanei nik uste kalte larri bat ere egin dietela. Eta ez bai txuzu gainera neurtzen eta gauzak ezatzen, zure egiteko etarako behar asko duzun denbora asko ere jandezakela. Egia da, aldi berean, hor ere informazioa badago, baina besteetan bezala, hor ere filtro honak erabili eta saiak eragin ezkero informazio baina landutakoa da. Esan nahi dute, lehen ere, kazetari batzuk ezagutu izan ditugu, agentzietatik zurrupatzen zuten, eta orain behar bada beste batzuk saretik zurrupatuko dute, baina informazio ona, sarekoa eta paperekoan miatuta lortzen da, eta hori profesional honek lortzen dute, ez? Bueno, eta paradigma delako honetan, edo paradigma aldaketa honen albokaltetako bat, sare sozialetan, bereziki orain jende asko sare sozialetatik kontsumitzen du informazioa eta sare sozialek baliatzen ditu bereak azaltzeko, ez? Paradigma aldaketa honetan, esaten ari nintzen bezala, erronka handinetako bat izango da, akaso, sarean euskaraz aritzeko tresnak eta aplikazioak garatzea eta eskaintzea, ikusten ari gara, euskaldun asko gero eta gehiago erderara jotzeko joera dutela. Ezakizuk ere inpresio hori izan dezun, edo adibidez iametan izan dezuen horrelako hausnarketarik inoiz. Bueno, hor, nik esan behar da, kezka hori badago eta importantea da, ez? Baina aldi berean jakitun izan behar dugu, jakinda, zenbat euskara hiztun garen,
Eta horrekin egitea lima dugu konparaketa bat, esan nahi dut, sarean euskarak presentzia oso duina daukala, esango genuke. Beti gehiago nahi izaten da, baina nik uste presentzia duina daukala, ez? Aldi berean, teknologien mundu horretan, horiek atzetikan sistema daukate, teknologia berrien mundu hau, eta etengabeko berrikuntza eta etengabeko aplikazio berriak sortu behar da hori, azkenean horren oinarrien badakigu, konsumo eroa dago eta sistema kapitalista dago, ez? Eta orduan hor, hizkuntza txikiak, erabat ezin dira ritmo horretan aplikazioa sortzeko eta bar, abiadura hori, hortan, kostienti izan behar dugu, baina aldi berean, horren jakitun izanik, egiten dugun hori oso modu doinien egitea da importantea. Egia da aldi berean, hizkuntzen normalizazioa ere, guk uste baino gehiago, eremu ez formaletan jokatzen dela, ez? Eta sare sozialek hortik asko dute. Eta kalean, hizkuntzan erabilera euskararen asko entorno ez formaletan jaisten bez da, horre ala esatzen da. Baina, hala ere, ni baikor naiz sarean euskarak duen indarra eta presentziarekin. Lehen aipatu duzu, betidanik militantzia arloan aritu izan zarela, zinegotzi aritu zinen urte askotan, urte batzuk egintzen ditun, 10 bat urte, eta gerora baitzaren sorreran, eta Gipuzkoa Zero Zabor mugimenduko sortzaileetako bat edo sustatzaileetako bat izan zinean, errausketaren aurkako mugimenduan ere ikusi izan zaitugu, eta hain zuzen ere duela gutxi kargu hartu zenioten udalari, Usul 0 bideo horretan, bideo horrian jasotako helburuetatik urrun geratzen ari zela eta hori salatzeko gutun bat plazaratu zen duten, ez? Pixkat kargu hartzen udalari, baina era berean fokua ere jartzen zen duten industria eta komertzioetan, ez? Akaso hor zerbait gehiago egin daitekela edo ondorioztatu genezakeen, ez? Zer neurri hartu daitezke edo kasu honetan udalak zer gehiago egin dezake eta modu praktiko batean alba da, emaitza hauek eta hobetu ahal izateko. Pixka banik, Gipuzko Zero Zaborren kontua horri tira nahi diot, eta hori argitu nahi nitzuke aurretik, Gipuzko Zero Zabor nondik norakoa eta hori argitzen ikustet komenigarria dela, ez? Usurbilen gauza historiko bat izan genuen, atentzatekoa abian jartzeaz gainera, urrengo urtean erreferendum bat egin zen hemen. Hori oso importantea zen, garaietan geroztik herri batzutan egin dira, baina nik garaietan oso gutxi. Eta erabaki genuena izan zen, hau ezin dugu guk utzi Usurbigo kontu bat bakarrik izan dadin. Eta batzuek elkartu ginen eta erabaki genuen, Usurbigo esperientzia hori, hau da, hemen ja esarrita geneukan gaikako bilketa eraginkor horren berri, zabaldu eta ezagutarazi indar genuela, eta hortarako sortu genuen Gipuzkoa Zero Zabor, eta sortu ziren Gipuzkoa Zero Zabor taldeak hainbat herritan, eta ibili ginean, Gipuzkoaren esango genuke, 2-3 mila biztanletik gorako herri gehienak pasagan dituela, azaltzen. Hau da, erraustegiaren kontra egoteaz gain, esaten genuena da guk, alternatiba badaude, eta alternatiba horiek errealitate dira, eta egiten dira. Eta hori azaltze oso importantea zean, ez zan erraza, eraso mediatiko haundi baten erdian ibili behar izan genuen, baina oso aberasgarri izan zen esperientzia hura, ez? Zer Usurbilen, bilketa eraginkorraz aparte oso praktika ona importantea da gane euskan. Eta hori dena edatzea osotasun bat ematen behizion gaikako bilketari, esan hau nuke, atazateko bilketa eta bere maitzak noski, baina auzo konposta komunitarioarena baita ere, hemendik abiatu zela gogoratu beharra dago, eta hori beste bideo bat izan da, orain lerroa finkatua dago, eta sortzez besteko ordainketa, orain goz gainera, esango nuke, Usurbilen bakarri dago Gipuzkoan, eta hori ere hemendik sortu zen, eta badago beste bat, txikitxoan pasatzen dena, baina baita ere, 2015an Usurbilen kilometroak izan zen, eta ebentu handietan hondakinen kudeak eta eraginkorren olain behar dan, baita ere orduan erakutsi genuen, Europara aurkeztu zen proiektua, eta bar. Eta 2015 arte, udalak referentziala izaten izan zen praktika onak zehatzen. Hortik aurrera ja, hor mosketa badago. Egia da, baita ere,
Gipuzkoako datuak esaten direnean, egia da orain orduan egurra ematen ziguten autoridadek orain medailak jartzen dituztela, baina nik oso garbi daukat, Usurbilgo atesatako abian jartzeak eragin zuela Gipuzkoan gaur egun dagoen errealitatea, ez? Eta arrezkeroztik sistema personalizatuetara jo dutela herrietan. Bakarrikan Donostia gelditzen da, eta Irun, esango nuke, eta beste herri bakar batzuk, erabat impersonala den sistema horiekin, ez? Eta hain zuzen, dagoeneko, esango nuke Geikako bilketa asko hobetu dela gara egitatik, eta asko sobea izaziteke, Donostiak eta hauek beste jarrera bat hartuko aluke, ez? Eta gero, 0.0 planari buruz eren ikustet, horren zergati argitzea importantea dela, eta hemen ere, beste referendum bat dago, referentzi bezala. Hau da, zer dela eta daukagu Usurbilen 0.0 plana. 2016an beste referendum bat izan zen Usurbilen, errausketari buruz. Hori herri eragileak hartu genuen geroan, udalari legeak etziolako baimentzen, eta han parte hartu zutenen ia guztiak, 89ak esesko borobila eman zuen, eta udalak orduan lekuko hartu eta errespetatzen da, errespetarazten segetuko zela, erabaki gura esan zuen. Aldi berean baita ere, errausketa ez dela beharrezko erakutziko luken plan landuko zuela, esan zigun, orduan, eta oraindik ere, guk mintzate batzuk pentsatzen genuelako, erraustegiren eraikitzearen berme izan da San Marko komunitatik irtetea, eraginkorra guazela, eta hori izan zigun plan hori. Hortik, etorri izan, Usurbil 0 plana, bere baitan 0 ondakin erraustu jasota daukana. Hori da, gogoratu beharra dago. Eta guk plan hori egiterakoan, kontu hartu eta salatu baino, konstatazio bat egin nahi genuen. Hau da, asko kostazitzaigun, guri idatzi gura landu eta zehatzea, udalari eskatutako agiriak ez genituen eskuratzen, zehaskigun ematen, eta jaurlaritzak horrelako kasuetarako daukan gardentasun batzordera jo behar izan genuen, publikoak eta denon eskuraen behar duten agiri eta dokumentu horiek eskuratu alizateko. Eta ia 3 hilabete pasaziren tarte horretan, eta ebazpen bidez agindu eman zion udalari, dokumentu horiek publiko zirela, eta legezkoa zela gure esku egotea, eta orduan eskuratu genituen ez. Eta haiek eskutan zeudela, eta konturatzen ginenean, udalak ez zuela balantzerik egiten, ze gogoratu behar da, Usurbil 0.0 plana 2017an hasi eta 2023an amaitzen dela, hau da, bere Ekuadorra pasata dago 2020an, eta guri iruditzen zaigun, zer gutxiago, orain ordura arteko balorazio bat egitea, eta guk ez genuen gauza, beste munduko gauzarik egin genuena da, jarrita zauden helburuekin errealitatea alderatu, eta gogorakarri zer tarte dauden, eta tarte handia daude. Hau da, guk ematen dituen emaitzakin eta helburuetara tarte handia dago. Eta horren aurrean gainera, udal gobernuak ez du deus ere esan. Eta Geikako bilketa hobetzeari buruz, noski, industria eta komertzioetan guk begia jarri genuen, zergatik baita ere, hor ari delako sortzen, Usurbilen, nahiz eta Geikako bilketa onak euki, izango nuke beste herrialdeari konparatuta noski, baina gure buruarekin daukagu erronka eta beti hobetzea izan behar du helburu, ez? Eta industria eta komertzioetan sortzen da errefusia gehien Usurbilen. Herri guztien sortzen da errefusiaren 65 lerro horretan sortzen da. Eta hain zuzen, karakterizazio noizbink egiten da neurketa horiek 2 datu baditugu, eta bietan konfirmatu dena da hor 132a, 132a, enbideziklagarria dela. Hori potoloa da, hori kantidea handia da. Plazan ere egin zenuten horrela. Hori bigarren neurketa izan zen. Eta, hori 100kotan horrela esan da, baina gero tonata eramaten bat dugu, 100 tonataz hitz egiten nahi gara, 100 bat ari dira sortzen Usurbilen, hori kopuru handia da, biziklagarri izateko. Orduan, hortarako udalak badauzka tresnak, badu tresna importante bat, hau da, hiri hondakinen udal ordenantza. Eta udal ordenantza horretan, nahasian ateratzen ari diren industria eta komertzia horiekiko nola jokatu behar duen, ondo garbi jasota dago, baina aplikatu behar da. Aplikatu behar da, eta hori aplikatu baliz, ziur nago, hor kopuru handi bat, etxiko litzatekela errefusiatik, ez? Eta gero badaude beste gauzatxo batzuk ere, esango nuke,
gehiago jendearen begitarako, hau da, badago beste 0 bat, ze badakizu 0.0 planaz, baditu 8 bat 0 jartzen dianak, badago 0 hondakin birziklarri gaika bildu gabe. Hau da, birziklagarri guztiak gaika bilduko dira, esaten duna. Baina aldi berean konturatzen gara, gure kaleak garbitzen dabilen makina horrek, nahasian biltzen ditula, eta nahasian bildutako birziklagarri guztiak errefusiara da bazen. Orduan, hor, udalak ere, ez da eredu ona, praktika hori gu guztiok begibistan egiten bai da, ez? Eta gero, azkeneko puntua baita ere, hauek garrantzitsuenak esaten ari nahi, hauek gauza txikitsua, baina etxeetako errefusiaren bilketa egiten dana, hilean bitan egiten den kasu egiten, hor, askoz zorrotzago jokatu beharra dago. Momentu honetan, injustizia bat gertatzen ari da. Hau da, ondo egiten dutenak, bere kuboan ondo atetzen dute eta tokatzen zaiena ordaintzen dute eta bat, eta gaizki egiten dutenak ez dute eskuboan atetzen, bezik eta poltsetan ateratzen dute, eta non nahi usten dute, eta bat, baina hori dena jaso eta kitxo. Osea, begibistatik kendu egiten dugu, ez da horren segimendu egiten, eta hori importantea da. Bai, bueno, kopuru aldetik behar da, eta gero justiziaren elementu aldetiken importantea da. Horrean pixka bat, garrantzitsuenak esateko, horiek ez, beste batzuk ere onda daitezke, baina uste horiek lerro importantea direla, gaikeko bilketa asko egotzeko, hondik ere. Bueno, Anerreka ingurumen elkarteko kideetako bat ere bazara, beste guten baten bidez jakin genuen, Anerrekak 4 ekarpen egin dizkiola 2022ko udal aurrekontuari, ez? Batetik lurrak erostea proposatzen dizue, bertako basoaren edadura handiagoa izan dadin, bestetik Zumartigiko tren zubiaren ondoan dagoen ur jauzia edo kentzea, bertako faunarentzat kaltegarria dalakoan, eta gero beste 2 eskaera ere egiten dituzu, ez? Errekin katalogo bat osatzeko beka deialdi bat, besteak beste zubietan gertatu den isurketa hori ekidinaren zeketo jakin dezagun zenbat erreka ditugun inguruan, ez? Pentseten horregatik dela. Eta bestea da autokonsumorako energia komunitateak sortzeko erreztasunak edo ematea herritarrei, ez? Bueno, eskaera horiek, proposamen horiek denak zer nolako erantzuna izan dute, aintzat hartuak izan dira, nolako agia harremanak udalarekin, eta zer nolako erantzuna jaso duzu? Pixka bat argitu, baetikan, errekarena aipatzen danean, ur jauzi hori, gehiago da, hau da, Aran erreka ibairatzen da, Zumartegiko tren zubiaren ondoan, ez? Eta hor dago salto handi bat, eta horrek egiten duna da, traba bat, ezinezkoa da, ibaitikan errekara, arraia, gaingira, dena delakoa sartzea, ez da guk hori egiteko, horatxo bat egitea esatzen genuen, ibaiak areta bizi handiago hartu zezan, ez? Eta gero basoena importantea da, asko jorratu dugu joan den urtean itzaldietan da horrela gai hori, eta esperientzia oso onak ari dira egiten hainbat herritan, asko herri txikia dira gainera. Baina Usurbilgo udalak oso lur gutxi dauka eremu ez urbanizagarrian, oso gutxi. Osa, 30 hektareetara ere ez da iristen, ez? Eta, klima aldaketa hainbeste aipatzen den garaiotan, basoak eta alba da herri jabetzakoak izatea guztiz importante iritsi zaigu. Eta ez da diru arazoa, oso diru gutxikin, badakigu gaur egun lurroiek nola eta ze preziotan saltzen diren da horrela, eta hor urtez urte guk planteatzen duguna da herri jabetzako baso gehiago eskuratzen jutea, hori importante dalako, ez? Eta baita ere herritarrokin pedagogia egiten dalako horrekin, ez? Eta errekena, zuk aipatu dezuna, Arkaitzerrekarena da, baina gehiago izan da gurea, Arkaitzerrekin behar bada ohartu gara, zer nolako ondarea da daukagun herrian eta zeinen gutxi ezagutzen dugu. Hau da, errekaz josia daukagu gure udalerria, eta normalki ura aipatzen dugunean denok ibaia edo itsasoa izaten dugu buruan, eta errekak ematen die jaten guzti horiei, ez? Eta errekatxo asko ditugu Usurbilen, ez? Eta oraingoz, ikusita zeinen nolako ezagutza daukagun, horiek agerian jartzea, oitako bakoitzaren egoera zein da, hau da, katalogoa sortzea esaten genuen, zein zu dira gure errekak, nola izena duten, non sortzen dira, eta zein saneamendu eta bintzat ze egoeratan ekologikoan daude horiek, ez? Hori izango izake lehenengo erronka, gero, behar bada, horrek emango eskigu pistak, non dindora aktuazioak egiten hasi beharko genuken horre hobetzeko, eta ez? Eta gero, energia komunitateena, hori ere, badator, eta gainera ointxe
oraintxe dago aukera bat, diru laguntza lerro batzuk ireki direlako, ez dakigu gero gertatuko den, herritarren artean badago kezka, eta udalak hor izan beharko lukera bideratzaile, ez? Bideratzaile, hala nahi duten herritarrei errazago egiteko, eta gertu esperientzia oso ona ditugu, Bernanin eta eta badakigu udalak erronka horri heldu diola, ze batzorde bat deitu zuen, eta badakigu orain, energia berriztagarrietan dabilen enpresa bati informe o txosten bat eskatzera doala, ez? Aldi berean, esan behar dut, guk eskaera behartzen lekutik eta modu ofizialen egin genuela, baina udalak erantzun ofizialik ez digula, eman. Hilabete tardi pasatu dira, baina egia da, azken aldi honetan hau guretzat konstante bada. Onartu dira ia udala aurrekontua? Bai, baina ez digute erantzunik eman, naiz eta edabidetan ala saldu, kontuan eta aztertu eta egingo zituztela, gaur da eguna oraindik erantzun bat berare ez dauko agura gauzoiei buruz. Konstante badala, esan edu, ohiko dala ez erantzute? Bai, hau da, guk azkeneko 3 urteotan esango nuke, hainbat proposamen, salaketak ere bai, badaude, tartean, eta informazio eskariaren ere zerbait aipatu dut, eta guztietan jarrera ohikoena da, salbuespen txikitxo batzuk daude, batzutan erantzute, ez erantzutea da, harrituta gaude. Eta ez informazio publikoaz ari gara, baina hori konstante bat izaten ari da gurekin. Bitxia ez, herriko talde baten aurrean. Bueno, uzine ingurutik eratorritako isurketak, eta kezka iturri izan dira, iturri dira, gaur goizean ere, Twitterren ikusi dugu erabiltzaile batek jarri duelako isurketa baten bideo zati bat, eta kezka iturri nagusi izaten jarraitzen du. Bere garaian, zuek ere pixka bat kezka hori agertu zen duten Udarregi ikastolako aire kalitatea kezkagarria zela salatu zen duten. Ezagit honi segimendua egin dioz, o segimendu egiten diozuen oraindik, eta ezagit, uzinen inguruko isurketa horiekin kezkatu dauden herritarrei ze esango zenek jarraitzen du udaletxearen aurrean, udaletxe baina Eusko Jaurlaritzan, ingurumen batzordetan, gai hau nol badabil mugitzen edo nola dago? Bai, mugitzen, hau da, administrazio gunetan badago, eta hau da, joan zan urtean, esango nuke, legedi berri badago, Europan, uzinen eta hauen antzeko jarduera intzako legedia berritu eginda. Eta legedia berritze horrek eraginduna da, enpresa guzti hauek ingurumen baimen bateratua berritu behar izan dutela. Eta hori tramitazioa bada, eta uzinek ere hori egin behar izan du. Baimen horiek parte batean Jaurlaritzak ematen ditu, eta beste parte batean udalak, ez? Eta orduan Jaurlaritzak 2008an ekainean eman zion, eta udala berriz 2021 bateko otsailean. Kontua da, legedi berri horrek eskatzen duena da, tximinian, hainbat parametro modu jarraian neurtu behar direla. Osea, lehen, urtean 3-4 aldiz etortze zian, zu nahi zenun egun eta orduan, eta zu nahi zenun enpresak eta zuk ordaintzen zenion, orduan horrek ja adierazten du horko neurketan emaitza zein izan ziteken, ez? Baina orain legedi horrek, badaude 4 edo 5 parametro bintzat jarraian neurtzera behartzen ditunak. Hori da, ebazpenean udalak eskatu ziona, Jaurlaritzak zizkion 5 parametroiek, bat eskatu ziona. Eta horren aurrean, nahiz eta hemen esaten da, uzinen jarrera eta uzinek egin zuena da, udala uzita sartu. Osea, legea betetzeko eskatu zionako. Eta hori hauzitan dago, bide hori hauzitan dago, guk hor parte izan nahi genuen, baina hortarako diru bat eskatzen zen, eta guk diru baliabiderik ez daukagunez, kanpo gelditu ginen, eta udalak oraingoz ez digu horren egoera zein den informazio horik pasa. Aldi berean guk egin duguna da, jakinda, neurketa horiek jarraian egin behar direla, joan zen urteko urtarrilaren batetik, hau da, 2008 bateko urtarrilaren batetik horiek jarraian egiten jardun behar du uzinek, orduan dagoeneko Jaurlaritzaren esku egon behar dute horreko emaitzak, eta egin genituen emaitzak eskatu. Joan zen irailean eskatu genituen. Baina, ohikoa da, baita ere ingurumen sailean ez erantzutea. Eta epe bat pasatzen utzi genuen, eta jo genuen batetik gerartekora, eta bestetikan, lehen aipatu dudan, Jaurlaritza bera badauzka alako kasuetarako gardentasun batzorde horretara, ez?
hilabete batzuk pasatu dira, eta oantxe egunotan iritsi zaigu gardentasun batzorde horren erantzuna, behin berriro, guri arrazoia emanez, eskubidea daukagula, hori izatzeko, baina informaziorik oraindik ez dugu eskuratu, hau da, jarraian neurtu. Zuzunua ditugu, ezote dagoen hori martxan, baina, bueno, guk hori erabat konfirmatzeko eskatu genituen datuak, eta datu horiek ez zaizkigu eskuratu, ez? Orduan, hori da egoera. Ikusten dezunez, konstante bada administrazioen aldetikan jarrera hau, ez? Eta eureak berentzat dauzkaten legeak ere ez dituzte betetzen, eta, claro, herri eragileentzat oso nekagarria da horrela jardu behar eta administrazioarekin, ez? Nik uste dut, administrazio guztiek, ez dute bereizketarik egiten, estrategia horrekin jokatzen dutela herri eragileekin, jakitun behar dira gure baliabideak urria direla, eta gure etzipena lortzea dute helburu, ez? Beste arlotara ere zabaldu daiteke hori da, konstante bai. Bueno, amaitzeko, besteak beste Euskararen normalizazioan ere eragiteko sortu zen Noa Kultura Elkartea eta hedabide gisa gaur egun astekari bat eta web orrialde bat eta sarean ere bagabiltza. Elkarte bezala ere azken urteetan kultura arloan eta aisialdian gero eta ardura gehiago hartu ditu Noagoak, ez? Bistan da oraindik lan asko dagoela egiteko, baina zuk 25 urteko ikuspegia duzun aldetik nola ikusi duzu Noagoaren bilakaera eta galdetzen hasita ez dakit zerbait faltan botatzen duzun edo zerbait soberar ikusten duzun. Bueno, askotan ez dira izaten da aukera badenez, zerbait botako. Lehenbizikoz, nik eskerrak eman behar dizkitzuet, ze Noagoa erabat herrian txertatuta dagoen proiektu bat izatea lortu duzulako, eta hori ez da erronka makala. Hori nik aitorpan bizera bitzat, eskerrak eman behar dizkitzuet. Eta gero, botatzen hasita, noizbait izan ditudan burutazioa botako eskitzuet, eta hori, hartutako presioan. Ni batzutan pentsatu izan dut, hau da, herriko historiaren erreportajeak, maiztasun ekisakin, hau da, esan edet, gauz asko daude, herri honetan baude enpresa esanguratzua desagertu direnak, badago garai batean trenbide bat eta tren bat ibiltzen zena ez dakit nondik eta bar, horiek gertatzen zaigulako herritarroi askotan edota frontoiaren historia, Demaplazaren historia, desagertu dan etxea, ez dakit zer, horrek herri ezagutzan eta zehatzekotan, badakinik hori miaketa lan badala, eta agian asteko ze horrek eta aparte eraman berrekoa, baina bada ekarpen bat nik gustora hartuko nukena, ez, horreko gauza. Ez zara bakarra, hori, antzeko horik esan dut. Bai, bueno, ondo dago. Eta gero, efemerideak, herri horretan gauza gertatu dira, eta efemerideen ataletxo bat, ondo etorriko litzakera uste, gogorapen bezala, gauza gertatu dira, eta gertatutako egin noiz eta zergatik eta nola gertatu ziren, eta horren laburrean esatzeko. Beste puntua, Usurbilen eta udalgintzarekin lotutakoan, batzutan, hainbat gaietan iritzi edo behintzat ikuspegi desberdinak daude, ez? Eta nik uste hor Noagoa badaukala sakontzeko handikan eremu bat, hau da, udal taldeek duten iritzia zagaratago, eztabaida eta iritzi desberdinak herrian daudenean hor sustatzaile eta eragile ere izan daitekera iritsi zait Noagoa gehiago. Eta bukatzeko gauzatxo bat, nire keskatzen nau beti kanpotik etortzen den jende berriak, ez, herrira, ez, eta hendik eskatzen gara, ez, eta hori nola herriratu, nola gure kultura eta gure hizkuntzaratu eta bar, baina, ongi etorriak eta hori ondo da, baina Noagoan ataltxo bat ondo ikusiko nuke, jende horren aurpegiak eta horietako aurpegi horietako batzuen bizipenak ere, tartean bizipen latzak eta gorriak eta badaude, eta halako gauzatxoekin osatutako ataltxo bat ere, horrek gure aldetikan ere eurei harrera ikeko beste prestutasun bat egiaziko lukelako, holako gauza bat, orduan, erraza da botatzea, eta ni bota inditut. Jasota geratzen dira denak eta kontuan izango ditugu. Eskerrik asko tarte hau eskaintzeagatik eta gurekin hausnarketa hauek partekatzeagatik. Zuei eskerrak.